Desio beldurrak barruan ernaltzen, baten atzetik jota biak aurkitzen. Bertan bildu dugun erakusketaren izena Noctis Labyrinthus da. Noctis Labyrinthus horretan 3 argazkilariren lana dago. Kasuan kasu Txeluan Goitia, Antz lanarekin, Jesus Maria Arruabarrena Mo deritza lanarekin, eta azkenik, segun Lazkano, ni neuk Ero lanarekin. Hirurun lanen batuketa egiteko pixkat emozio eta sentimentu batu gaitu horretan. Ikusiaz, orain urte bete hasitako proiektua dela, bertan hirurok genbiltzala gaiak estetikoki berezko zerik izan ezarren, berdintasunik bai gaien aldetik. Beraz, hildoa pixkat alde ilunak, gizakion alde ilunak aztertzea da. Hemen duzue Kasajara Jauregiko Noctis Labyrinthus erakusketarako sarrera nagusia, bagatoz lehenengo Mo deituriko erakusketara. Erakusketa honetan ikus dezakeguna da zahartzaroa, alde zaharretako, alde urbanoetako, alde zaharretako dekadentzia zelan bait. Lapurtutako argazkiak instanteak direla beti. Aipatzeko baita irudiak binaka elkartu direla, historio oso bat kontatuaz, baino aldi berien mikrohistorioak bilduta. Momentu desberdinak, gaua metafora moduen harturik, iluntasun hartu da. Estetikoki erakusketa honen esan dezagun kolorea eta kontrastea oso kolore apalak erabili izan ditu eta erabiltzen ditu autoreak. Aipatutako dekadentzia horrekin bat egin ahal izateko. Bukatu egiten da bizitza eta heriotzaren dualidade edo kontu horretan. Hemen ikusleak ikusiko duena erretrato oso itxiak dira. Esan argi gutxirekin aterata daudela, jolastu nahi izan dut aurpegi soziala zelan bait. Desitxuratu eta azpian gorde nahi izaten ditugun sentimentuak ateratzea. Beldurrak, tristeziak, geixotasuna, heriotza. Hau berau, dugu beste lan bat, dokumentalismo subjetiboa deritzogune, eta hemen haiban lekutako argazkiak biltzen dira. Gauetan tentsio urbanoa, zenbait gertaera maitasun imposibleak behar bada, konfliktoak zerbait gertatzen ari da, ez dakigu zer. Hori berai ikusleak dezifratu behar du lenguaia horretan. Tentsioa esan dezagun inkrestendo doa, violentzia eta horren ondorioetako bat heriotza. Zabalik izten duen amaiera bat. Orain lan pertsonalago batera, subjetibitate batetara heldu gara hirurok, eta hori erakutsi nahi izan dugu.